15 urteko adingabe bat ardurapean duen 52 urteko emakume bati abenduaren 30erako kaleretxearen jakinarazpen judizialen aurkako protesta. Udaleko gizarte zerbitzuek eta Eusko Jaurlaritzak ez diote bizitoki alternatibarik eskaintzen. Barakaldoko epaitegia bere ahultasun ekonomikoko egoera aitortua duen emakume horri. Berriro ere, Barakaldoko udalak eta Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak ez dute betetzen etxegabetzei aurre egiteko araudia. Araudia 2013an onartu zen, Amaia Gaina Ilondonen, eta 2019ko otsailean berritu zuten Eusko Jaurlaritzak, Eudel, Euskal Udalen Elkarteak eta Botere Judizialaren Kontseilu Nagusiak. Beste behin ere, administrazio publikoek urratu egin dituzte Nazio Batuek eta Estrasburgoko giza eskubideen auzotegiak ezarritako eta nahita ez bete beharreko ebazpenak. Ebazpen horiek, etxebizitza duin bat eskuratzeko aukera erraztea eskatzen dute, ahultasun ekonomikoko egoeran dauden familiei eragiten dietenean eta bereziki adingabe kaltetuak daudenean.